gaurko lehen islaria aurkeztuko dizuet. Quibin O'Hara da bera, Irlandarra. Irlandako hezkuntza sistema 3 zutabetan edo 3 lerrotan bananduta dago. Horietako bakotxa patronatu baten ardurapean. Patronato bat ikastetxe erlijiosoak dira, katolikoak. Beste patronato bat estatua bera da. Eta 3. Quibinek zuzentzen duena da. Batik bat Irlandar hizkuntzaren babeserako edo promoziorako bultzatua. Bera izatez, Gaeltag ingurukoa da, alegia. Gaelikoa proportzio handietan hitz egiten den ingurukoa, baina guztira 77 ikastetxen ardura du, lehen eta bigarren hezkuntzakoak. Beste barik, berea da hitza. Yours is the word. Thank you very much for coming. Thank you. Thank you, Jasone. Jasone. Forgive me now for my pronunciation. Barkatu nire euskeragatik, baina egunon esan nahi nuke euskaraz ongi etorri. Bueno, finito hortxe bukatzen da nire ezagutza. Eskerrak eman nahi dizkiote Eusko Jaurlaritzari, aukera eman didalako gaur hemen hitz egiteko, eta nire lankideen izenean ere bai, honea etorri gara, eta izugarri ondo pasa dugun, Gasteizen egin dugun egonaldi honetan, eta zuekin elkartzea poz handia izan da guretzat. Gai berak tratatzen dituzten jendearekin bat egitea, hizkuntza desberdinetan eta beste herrialde batetan, eta esperientziak partekatzea eta baita ezagutza ere funtsezkoa da, KR-ek sustatu nahi duenari begira. Espero dute behar bezala laburduko dudala nire aurkezpenean ze gertatzen den gaur egun Irlandan. Eta nola Anforas Patronakta, gure patronatuak, nire erakundeak, KR-eko kide dena, nola ari den saiatzen irlanderazko hezkuntzaren eskariari erantzuten gure herrialdean. Gure patronatua, beste ere murriko hizkuntza erakundea bezala, oinarritu egiten da hizkuntza ordezkapena alderantzikatzen. Ahaleginak egiten ditugu hezkuntza sistemaren bitartez, eta KR-i begira egoten gara, edo KR-en laguntza izaten dugu handik ikasteko, eta baita ere zuen laguntza ere bilatzen dugu gure helburuak ezarri ahal izateko bazkide garen aldetik eta bazkide talde garen aldetik. Eskola bat bisitatu genuen hemengoa, eta zuen lankide batzuekin hitz egin dugu eskola horretan, eta oso interesgarria izan zen ikustean zenbaterainoko antzekotasunak zeuden guk aurre egiten ditugun gaien eta zuen gaien aurrean batzuetan. Futbolak ekarri genezake adibide gisa honea. Hemen Irlandan bezala, gai bera izaten dugu futbola, behar bada futbolaz geroago hitz egingo dugu orain, eta orain hizkuntzari buruz hitz egingo dugu, beraz antzeko gaiak lantzen ditugu bi herrialdetan. Ea funtzionatzen duen? Arrazotxo tekniko bat daukat. One moment now. I will get these in order. Unetxo bat, behar bezala, ea moldatzen naizen. Martin? To the up. I was pointing down, not up. Yes. Okay. Right. Here? No? No. Yeah. Yes. Very good. Thank you. Eskerrik asko. Anforas Patronakta patronatoa KR-ko erakunde askoren antzekoa da, eta bi helburu nagusi ditu. Alde batetik hezkuntza erakundeak dira, eta ardura nagusi dute aurrak heztea eskoletan eta ahalik eta maila altuenean, baina baita ere
hizkuntza ordezkapen alderantzikatzea da bere helburua. Hau da, eremu urriko hizkuntza bultzatzea, hori da gure erakundeen helburu nagusia. Eta lehentasun honek eragina du eta nolabait kolorea ematen dio gure erakunde eta ekintza guztiei. Gure patronatua hasi egin da edo sortu egin zen Irlandan herritarrek irlandarazko irakaskuntza eskatzen zutelako mailarik altuenean. Bere ahalegina da eskola garatzea eta hizkuntza sustatzea eskola komunitateetan, bai eskola barruan eta baita ere inguruko komunitatean ere bai. Patronatuan lan egiten duten pertsonez gainera eta irakasleez gainera, prozesuak eta arrakastak beti ere kontuan hartu behar du zenbaterainoko ahalegin voluntarioa egiten diren eta zenbat voluntarioa dauden hizkuntzaren alde. Bai gurasoen laguntza behar izaten du eta bai eskoletako zuzendaritzak ideen laguntza ere. Pertsona guztiak motibatuta daude, balioa ematen diotelako hizkuntzari baliotsi egiten dute eta baita ere ze garrantzia duen eta kezkatuta daudelako egon litekeen galeraz. Oraintxe, bai. Atzea, jo naiz berriro. Hau da, nik landuko ditudan gaietako batzuk, eta hemen Fishmanen aipu bat duzue. Hizkuntza bat, komunikazio tresna bat, baina askoz gehiago da, bere kulturarentzat. Hau da, sarritan, doain berezia da, doain zehatza da, nortasunaren adierazgarria eta baita ere etorkizuneko belaunaldiekiko erantzunkizun bat. Beraz, zuen atzoko lankideek hitz egin ziguten, aipatu ziguten, hemen zuen lankideek ekologiaz hitz egin ziguten, prozesu berriez, diskursu berriaz datorren belaunaldiari begira. Irlandan, jendea etengabeari da lanean hizkuntza ordezkapena alderantzikatzeko. Eta hainbat laguntza jasotzen dugu, bai laguntza publikoa, bai gobernuaren laguntza, eta baita ere markatu egiten ditugu zen diren helburu nagusiak eta zeintzuk duten lehentasunak. Baina hainbat sektorek lan egiten dute elkarrekin beti ere hizkuntza nagusiaren inbasioaren aurka lan egiten dute. Gure kasuan ingelesa da hizkuntza nagusi hori. Honen pixka bat asalduko du zer den KR eta zer den patronatoa, eta pixka bat asaldu nahi dizuet non kokatuta gaude Irlandan. Interesgarria izango litzateke ikustea nire ikuspegitik hemen zuek gobernuaren laguntza handia duzue zuen eguneroko lanean. Guk ere gobernuaren laguntza dugu, baina ez da hain laguntza aktiboa Irlandan. Hau da, banakako erakundek laguntza jasotzen dugu. Irlandar jokalekuan ahalegin asko daude abian hizkuntza bizi berritzeko. Gaur egun erronka ekonomiko handiak ditugu, behar bada hemen ere bai, eta horrek eragina handia du hainbat programa, plan eta estrategiak abian jartzeko orduan. Egoera ekonomikoa horrelakoa izan arren, lanean ari gara hainbat sektoretan. Hala ere, beti ere beste herrialde batzuetan egiten diren saioak eta izaten dituzuen arrakastain begira egoten gara gure arrakasta, guk ere arrakasta izan dezagun gure lanean. Irlandan lan handia eginda urte askoan hizkuntza bizi berritzeko. Eta hori estatuaren aldetik eginda, baina baita ere maila voluntarioan eginda. Arrakastak izan ditugu, baina baita ere decepzioak eta frustrazioa. Gaur egun estrategia berri bat jarri dugu abian eta datorren 20 urterako estrategia izango da. Aurkezpen honetan azaldu nahi dizuet ze asmo ditugun Irlandan eta gure antolakuntzak ze ahalegin egiten ditun nazionalki gertatzen ari denari erantzunteko. Estrategia, 20 urteko estrategia gobernuko plan bat da Irlanderarentzat. Aipatuko ditut ze erronkei egin beharko diegun aurre eta baita ere ze aukeraz balia gaitezke. Gu KR-en kide garen aurretik eta atzo ere ikusi nuen, ekarpen bat izan genuen Galesetik, baita ere
entzun genituen hemengo ekarpenak, egia esan lankidetzan sakondu nahi dugu, zuekin lan egin nahi dugu, zuekin batera, etengabe hezkuntza bultzatzeko, hizkuntza bultzatzeko, hezkuntza arloan gure patronatoak eta gure eskolak, izugarri gustatuko litzaioke aukera izatea zuen gaitasunak eta zuen ezagutza partekatzeko beste herrialde batzuetan egiten dena jakitzeko eta horrela gure helburuak zuen laguntzarekin lortu ahal izateko. Beraz, zuen ekarpenak eta zuen lankidetza izugarri importantea iruditzen zaigu. Hizkuntzaren ordezkapen alderantzikatzeko, zer da Anforas Patronakta gure patronatoa? Anforas Patronakta irlanderazko eskolen babesle nagusia da, bai lehen hezkuntzan eta bai bigarren hezkuntzan. 71 lehen hezkuntzako eskola daude eta 5 bigarren hezkuntzako eskolak gure babespean. Anforas Patronakta 1993an sortu zen irlanderazko eskolak babesteko. Beraz, datozen urteetan sortuko diren irlanderazko eskolak haren babesa jasoko dute. Haren patronaturen laguntza jasoko dute. Ordura arte, 93 arte, eskolak jasotzen zuten babes bakarra Eliza Katolikoaren laguntza izaten zen, estatuaren aldetik. Beraz, irlanderazko eskolei dagokionez, Eliza Katolikoek erekitzen zituzten, zabaltzen zituzten eskola, baina eskaera egon zen, gurasoen eskaera, herritarren eskaera egon denez, Anforas Patronaktak irlanderazko eskolak eskatzen dituzte, eta horrela gurasoek aukera dezakete ea eskola katoliko batera emana dituten, ea katoliko eta protestantea den eskolara, edo multidenominazionala izan daiteken, hainbat erlijio izan dezakeen eskolak. Zein da gure bizioa eta gure misioa? Anforas Patronakta gure patronata Irlandan ikusten da babesle nagusi gisa, hau da irlandartasuna bultzatzen duen erakunde nagusitzeat ikusten da Irlandan, hau da bere helburu nagusia Irlandera bultzatzea. Horregatik ahalegin guztia egiten dugu immersioa eta murgiltzea erabatekoa izaten dela. Eta horregatik etengabe jokatzen dugu lankidetzan hainbat sailekin. Bere helburua da garatzea, indartzea eta sustatzea hezkuntza irlanderaren bitartez herrialde osoan. Beste alde batetik hainbat erabaki funtsezko hartzen ditugu, batzuetan gurasoi eskentzen diogu baita ere hezkuntza aukera bat irlanderaren bitartez, eta baita ere aitortu egiten ditugu irlanderazko hezkuntza jasotzeko eskubidea. Beste alde batetik irlanderazko komunitatea bultzatu eta garatu nahi dugu irlandera hizkuntza bultzatzeko komunikabide tresna gisa oro har. Eskola funtsezkoa da. Komunitate gabe, eskolari gabe hizkuntzak ez duke inoiz aurrera egingo. Eta baita ere gobernuak 20 urteko estrategierako duen asmoa bultzatzen dugu edo sustatzen dugu. Zer da babesle bat edo patroi bat eta zer da kudeaketa organoa, nolakoa da? Hemen uste dut zuek eskola guztiak gobernuaren babespean zaudete, Irlandan ez da horrela gertatzen. Patroi edo patronato baten definizia eta bere oinarri legala hainbat agirietan oinarritzen da, eraskotako legetan, besteak beste oinarritzen da Irlandako konstituzioan, hezkuntza legean eta hainbat legetan oinarritzen da. Eta simple esateko Irlandan patroia da edo patronatua da eskolaren jabea eta eskolaren izaera eta nortasuna bultzatzen du administrazio kontseilua izendatzen du eskolaren barruan, patronatuak baitera auzi legal eta finantzarioz arduratzen da, aktiboak eta ondasunak mantentzen ditu eta langileen izendapenak gainbegiratzen ditu beti ere arauen arabera. Beraz, hainbat rol edo eginkizun ditu patronatuak. Aurrera eginez nire aurkezpenean hitz egin nahi nuke zein den irlanderak duen testuingurua eta informazio pixkat eman nahi nizueke hizkuntzak gaur egun Irlandan duen paperari edo egoerari buruz. Toki egokia izango litzateke adieraztea zein posizio du Irlandera gure herrian.
Irlandako Errepublika Konstituzioari dagokionez, Irlandera hizkuntza nazionala da eta lehen hizkuntza ofiziala da irlandera. Ingelesa berriz aitortzen da bigarren hizkuntza ofizial gisa. Aurreikuspenak egin daitezke ezartzeko legez zein hizkuntza erabili daitekeen gai ofizialetarako, bai estatu osoan edo baita lurralde edo eskualde jakin batean. Baina hemen gauzarik interesgarriena da, Konstituzioaren irlanderazko testuak prezedente hartzen duela ingeles testuan, beraz, nolabait oinarritu egiten da ingeles testuan, baina bigarren zuzenketak, aldaketak ezartzen dizkio irlanderazko testuari ingeles bertsioarekin bat egiteko kontrakoa egin arren. Konstituzioak gainera ezartzen du irlanderazko hitz jakin batzuk erabili behar direla, baita ingelesa erabiltzen denean ere. Adibidez, irlanderazko gure lehen ministroaren Taoiseach eta gobernuburua ordeatzen estek hitz horiek erabili behar dira, ez da ingelesa ez hitz egin ere. Hezkuntza legean 1988an organo bat ezarri zen gobernuari aholkuak emateko irlanderazko hezkuntza nola ezarri. Eta adibidez, helburuetako bat da legeak aplikatzen duen edozein pertsonak helburu hauek izan behar ditu. Hau da, legeak ezartzeko orduan hezkuntza sailean irakasleak edo guztiek parte hartu behar dute edo ezarri egin behar dute politika nazional bat eta helburu batzuk elebitasuna zabaltzeko irlandar gizartean. Eta bereziki irlanderaren erabilera handiagoa lortu behar da eskolan eta baita komunitatean ere. Eta baita ere legea ezartzen duenak lagundu egin behar dute irlandesa mantentzen lehen hizkuntza nagusi gisa irlandera hitz egiten den guneetan. Hezkuntza eta zientzia saila bere ardura nagusia da, politikan garatzea, plangintzak egitea, kalitatea segurtatzea eta hezkuntzaren maila guztiaren ebaluazioa egitea. Irlandesa erakusten da derrigorrezko irakasgai gisa ikasle guztientzat lehen eta bigarren hezkuntzako eskoletan. Beraz, Irlandako ikasle guztiek irlandera ikasi behar dute. Ez bada behintzat ikasteko ezintasunen bat dutelako edo kanpoan edo atzerrian ikasi dutelako. Irlandera ikastea bultzatu egiten da kurrikulum nazionalaren bitartez. Eta baita ere gidalerro batzuk izaten dituzte eta irakasleak jardun duten bitartean ere prestakuntza jasotzen dute 3 mailatan. Ikasleak 11 eta 18 urte artean 3 mailatako programa bat izaten dute, oinarrizkoa, maila arrunta edo goi maila. Eta ikasleak selektibidadea edo antzeko azterketa egiten dutenean irlandera komunikatiboa ere ikasi behar dute. Baita ere sare bat ezarrita dago lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzako eskolen artean. Eta Galiskonia dira lehen hezkuntzakoak eta Galejoleistin dira bigarren hezkuntzako eskolak. Eta baita ere ikastaro sorta bat eskaintzen zaie 3. mailan. Horretaz gainera 3. mailako sektoreak eginkizun funtsezkoa du irakasleak prestatzeko ikas dezaten nola erakutsi irlandera lehen eta bigarren hezkuntzan. Hezkuntzak sailak gainera laguntza eta babesa eskaintzen dien gazteei jarduerak antolatzen dituztenean eta irlandera erabiltzen dutenean jarduera horiek egiteko. Hizkuntza ofizialen legea 2003 urtekoak 2003ko uztailean onartu egin zen hizkuntza ofizialen legean. Eta horrek marko estatutario bat eman zion zerbitzu publikoak eskaintzeko irlanderaz. Hainbat gai erregulatzen ditugu horrek, nola egin adibidez iragarki ofizialak, nola egin publizitatea, eta ze bete behar dituen gobernuak irlanderari dagokionez. Hau da, normalizatu egin nahi da, lege honen bidez hizkuntzaren normalizazioa. Baita ere, hizkuntza komisionatu bat ere sortu zuen legeak, hau da, ofizial edo funtzionari independente bada Irlandako presidenteari eta baita ere Irlandako presidenteak izendatuta eta baita ere hizkuntza ofizialen komisionatutak izendatuta. Bere helburua da hizkuntza ofizialak ezartzea eta hizkuntza eskubideak babestea.
gobernutako departamentu desberdinak, hemen gertatzen den bezala hizkuntza ofizialak denak modu bateratuak asate baterako komisionatuen gana jotzen dute hainbat sailetatik lortzeko babesti egiten direla eskubideak. Gobernuaren adierazpena irlanderari buruz, 2006koak 20 urteko estrategiaren babes gisa egin zen. Hemen nik adierazi nahi dizudena da, argazki bat eman dizuet ikus dezazuen, non dagoen kokatuta Irlandan, eta ze babes ofiziala jasotzen duen. Baina batzuetan babes ofizial hori ez da modu praktikoan ezartzen guk egingo genuke bezala, guk ekintzaileok ezarko genuen bezala. Eta hori da egoera ofiziala hitz gutxitan esateko. Gobernuak berresten du bere babesa Irlandera engaratzeko eta babesteko Irlandera hitz egiten den eskualdetan. Gobernuaren ustetan Irlandera bereziki garrantzitsua da jendearentzat, gizartearentzat eta Irlandako kulturarentzat. Eta hizkuntza komunitate bat denez Irlandera bakarra da herrialde honentzat eta beraz garrantzi funtsezkoa du Irlanderen nortasuna eta munduaren ondarea bultzatzeko. Hau da ze garrantzia duen nortasunari begira eta hizkuntza batez ze garrantzia duen bere kultura. Ondorioz, hainbat ekintza ezartzen ditu Irlandera bultzatzeko. Eta 20 urteko estrategia Irlanderarentzat garatu egingo da dokumentu horretan ezarritako helburuen arabera. Dokumentuaren bizioak dionez, azken 100 urtetan Irlanderazko literaturak eta beste arte forma batzuk loratu egin dira Irlandera erabilita hizkuntza nagusi gisa. Beraz, Irlandera eskubide osoko hizkuntza da gaur egun Europan. Gobernuaren politika helburua Irlanderari dagokionez handitzea da bai bere erabilera eta baita ere Irlanderaren ezaguntza. Hizkuntza komunitatea den aldetik zehatz mehatz, gobernuaren helburua da segurtatzea gero eta herritar gehiagok elebitun bihurtzen direla bai Irlanderan eta bai ingelesean. Helburuaren politikaren helburua baita ere Irlandera hitz egiten den eskualdeak indartzeak dira eta Irlandar komunitatea sendotzea eta baita ere familien kopurua handitzea, estatuan bizi direnak, Irlandera erabiltzen dutenak eguneroko komunikazio bide gisa. Baina batez ere hori mendebaldean, Irlanderako mendebaldean eta Donegal arte, Galway eta Kerry arte banatzen da batez ere Irlandera gehien hitz egiten den eskualdea. Eta pixkanaka presioan gehiago dago beste toki batzetan ere eta oraindik ere ingelesaren presioa izugarria sentitzen da Irlanderan. Beraz, naiz eta hizkuntza egituratuta egon eskolaren barruan Irlandera izan eskolan batzuek aurren elkarrizketa informalak ingelesa izaten dira, naiz eta Irlanderaz hitz egiten den etxetatik dator, beraz ingelesaren presioa handia da hainbat eskolatan. Europar Batasuneko errekonozimendu ofiziala 2007ko urtarrilaren batean Irlandera bihurtu zen hizkuntza ofiziala Europar Batasunean, hainbeste denboran bilatu zen rekonozimendua. 1993an sartu zen Irlandan Europar Batasunean. Horrek aldaketa ugari ekarri ditu, aldaketa praktiko handiak ekarri ditu. Orain Irlandarrak izan daitezke funtzionarioak Europar Batasunean esanez irlandesa eta ingelesa ezagutzen dutela. Beraz, ez dago hainbesteko lanik, seguruenez, hainbeste funtzionari izateko, baina horren beste ondorio bada, gero Europar Batasuneko argitalpenak gero eta gehiago argitaratzen direla Irlanderaz. Eta beraz, Irlanderak eskubidea dutela Irlandera erabiltzeko Europar Batasuneko esaioetan eta betere interpretazioa eskatu dezaketela. Gehien bat, estatus ofizial horri eman zaion erantzuna positiboa izan da, publikoak positiboki hartu du errekonozimendu hori, baina ere jendeak ere badio Irlandan gastuen handitze hori egia esan erabil ditekela gehiago Irlandera promozionatzeko edo sustatzeko Irlandan eta ez Europar Batasunean. Urteko estrategia 2010-tik 2030 andoa. Gobernuko estrategiak agiri honetan dokumentu honetan ezarri bezala
hiru gai honen inguruan antolatzen da. Irlanderaren ezagutza handitzea, aukerak sortzea irlandera erabiltzeko, eta baita ere jarrera positiboak bultzatzea haren erabilerari dagokionez. Estrategiaren helburu zehatzak, helburu zehatzunen inguruan eztabaida handiak izan dira. Gobernuaren adierazpena 2006 urtean azpimarratu zuen zeintzuk ziren 20 urtean lortu nahi dituzten helburu nagusiak. Irlandera ezagutzen duten pertsonen kopurua 1,6 milioi handitzea. Eta egunero Irlandera hitz egiten duten pertsonen maila gaur egun 83.000koa da, eta handitu nahi dute 250.000 lagun izatera. Beraz, 20 urtean hori da, 83.000tik 250.000 lagunera handitzea. Hor, eztabaida handiak egon dira helburu zehatz batzuk diote gehiegizko ambiziosegia dela, gehiegi bilatzen dela. Helburu handi nahi hoien lorpena alderdi funtsezkoa izan da estrategian ekintzarako arloak erabakitzeko eta formulatzeko orduan. Orain hezkuntzari buruz hitz egingo dut, ekintzarako zeintzuk diren arlo nagusiak. Nondik dator? Txostenak, Arestian egindako txostenak eskolei dagokionez honakoak diote. Hau da irlanderazko eta ingelesezko eskolei buruz hitz egingo dut orain. Inspektorek adierazi dutenez Irlandera ondo eta oso ondo erakusten dela lehen hezkuntzako eskolen erdian, eta eskolen erenak Irlandera erakasten zen ingelesaren bitartez. Beraz, ikasleek erdiak bakarrik hitz egin dezaketen modu egokian irlanderez. Harris txostenak 2007an adierazi zuen ingelesezko eta irlanderazko lehen hezkuntzako eskoletan 126tik 140ra jetsi zela ikasleek zuten gaitasuna bai entzumenean, bai hiztegian eta bai ulermenean, beraz gainbera egin zuela arlo horretan. 1995tik 2002ra. Beraz gainbera egonda beren gaitasunetan. Langileen erdiak, ahozko deskribapenetan eta komunikazioan ingeleseko eskoletan zuten gaitasuna erdiak bazuen ere, 2002ko ere jeitsi eginda ikasleek zuten gaitasuna komunikazioko eta ahozko deskribapenak egiteko. Baita ere ikusi da edo antzeman da irakasleek sentitzen duten konfiantza ere jeitsin dela. Ingelesezko eskoletako irakasleen 25%ak ezin zuten irlanderaz behar bezala hitz egin. Beraz, sailaren jarrera Irlandan da, behin irakaslea sistema sartzen denean, eta irlandera ikasten dunean, eta kualifikatuta daudenean irlandera irakasteko maila bat izan behar du, baina benetako errealitatea irlandera irakasten duten hainbat irakaslek ez dituzte gaitasun nahikoa, ez daukate konfiantza nahikoa edo ez dute irlandera menperatzen beharraina hori irakatsi alizateko. Gure eskoletan patronatoan gidalerro oso argiak daude, bai irakaslentzat, bai zuzendaritzarentzat, irakasle guztiek guztiz nagusitu, menperatu egin behar dute hizkuntza eta behar bezalako maila eskaini behar dute irlandera irakasteko eta irlanderen bitartez ikasteko, baina gai izan behar dute funtzionatzeko gainera eskola komunitatearen barruan, bai bileretan parte hartzeko, baita ere zuzendaritzako bileratan parte hartzeko, klaustrotan parte hartzeko irlanderaz. Beraz, foras patronatan, gure patronatuan oso maila altu bat ezartzen die guk ditugun irakasle. Lehen hezkuntza ondoren ikusi da eskolen erenean oso gaitasun mugatua zegoela koskorrago ziren ikasleen artean, beraz, 2., 3., 4. urteetan. Urrats batzuk hartu dira bitartean eskatzeko, nota handiagoak eskatzeko koskorragoak diren ikasleei. Eta selektibitatea egiten dutenean, azterketan parte hartzen duten 140ak maila handiagoa eskatzen zaie. Beren azken azterketetan hain zuzen eskatzen zaie maila altuagoa irlanderako. Beraz, 140
ahozkoa oinarritzen da, beraz, gehien bat ahozkoa askatu nahi zaie ikasle ateratzeko orduan. Hemen ikus daiteke beraz zein da gure erronkaren maila eta hezkuntza arloan proposatzen diren ekintzak oinarritu egiten dituzte estrategiaren oinarri nagusiak. Hau da, zein da irlandera hitz egiteko eta gaitasuna handitzea gero eta jende gehiagoren artean. Eta irlanderarekiko jarrera negatiboak hoiei buelta emateko eta jarrera egokia bultzatzeko. Eta aukerak eskaintzeko irlandera erabiltzeko hezkuntza sistemaren barruan. Irlandera bultzatuz irakas bide bezala. Eta baita irakasgai bezala. Eta baita ere irlanderaren erabilera informala bultzatzea bai eskolaz kanpo, aisi arloan, kultura mailan eta beste eskolako jardueretan. Gobernuaren adierazpena irlanderari dagokionez 3 helburu nagusi ditu. Batetik, irlandera derrigorrezko gai izan behar du lehen hezkuntzan batxilergora arte. Kurrikulumak bultzatu behar ditu gaitasun idatzizko eta ahozkoak irlanderaren arloan ikasleen artean. Eta baita ere, haren balioa azpimarratu behar du jendearen aurrean. Horretarako profesionalen garapenean inbertsioa egin behar da eta baita ere laguntza eskaini bertzeaie etengabe irakasleei. Baita ere testu liburuak eta baliabideak sortu irlandera irakasteko eta baita ere ikuspegi berritzaileak eskaini irakaskuntzan eta ikaskuntzan. Irlandera hezkuntzaren maila altua eskainiko zaie ikasle guztiei eta beti ere irlanderazko eskolak laguntzen jarraituko da lehen hezkuntzan. Beraz, azpimarratu egin nahi da baita ere gurasoen alderdia erakutsi nahi zaie, erantzun egin behar zaie bere beharrei, hau da, segurtatu egin behar da gurasoen eskari erantzun egiten zaiela. Zen batzuetan hor gatazka sortzen da, patronatuaren eta sailaren artean, guk etengabe bilatzen dugu gurasoen babesa eta berin eskariei erantzun nahi digu eta batzuetan hezkuntza sailak beste sistema bati erabiltzen du eta ez gara ados jartzen beti. 7. helburua da Irlandera eskola aurreko hezkuntza izaten jarraituko duela, babesa jasoko duela eta garatu egingo dela Irlandera maila guztietan. What is the situation with speed? Bai, adierazi nahi nuke orain zein da Irlandaren erabiltzailearen egoera. 2006 urtean estatistika bulego nagusiak errolda nazionala eratu zuen eta garai hartan 1,66 milioi ziren irlanderaz ekitenak eta eguneroko erabileraren kopurari dagokionez 83.000 lagunek erabiltzen dute egunero. 2011an beste errolda bat egin zen eta laster jasko ditugu horren emaitzak. Hezkuntza sistemaren egituari dagokionez, hitz batzuk ere esan dituzke. Atzo hemengo eskolak bisitatzera joan ginen eta konturatu ginen aur eskolaren ziklo hori edo esparru hori eskolaren egitura nagusian sartuta dagoela, baina Irlandan hori ez da horrela. Alegia aurreskolak pribatuak dira. Eta horregatikan hizkuntza garapenari dagokionez egituratzeko modua ere ezberdina da. Behar bada hemen kontrolatuago dago alderdi hori. Aurreskola 3-5 urtera bitartekoa da, lehen hezkuntza berriz 4 urtetik 12 bitarteko tartea da, eta bigarren hezkuntza berriz 12tik 18ra eta hortik aurrerakoa da, izango litzateke 3. maila bat. Eta zer dira Gale School izeneko hoiek? Irlanderaz egiten da dena eskola hoietan, irakaskuntza, eskoletako hizkuntza, gero komunikaziorako erabiltzen den hizkuntza, langilena eta bar, hori dena
irlanderaz egiten da, eta hor zuzendaritza batzar bat dago, babesleen ordezkaritza hartzen dutena, eta, bueno, ikasleak beti animatzen dira irlanderaz hitz egiten. Horregatikan, ikastetxe barruan bezala kanpoan ere, irlandera erabiltzea da helburua, katalizatzaile moduko baten papera hartzen du eskolak, eta hor eragile guztiek hitz egitea da helburua, baita hortik kanpo gurasoak, langileak eta abar ere. Gure eskolen kasuan, Anforest Patronato eskoletan badaukagu gainera murgiltze programa bat, baina hori 2. urtean sartzen da. Beraz, hor ez da inglesez hitz egiten, lehenbiziko urtean behintzat, eta 2. urtearen erdira arte. Eta inglesez hasten dira, alegia, ikasgai moduan ingles hartzen dute 2. urteko 2. Erdian. Irlanderaz irakasten duten eskolek beti irekiak izan nahi dute, pixka bat motivazioa eta parte hartzea sustatu nahi baitute. Eta baita erakargarri izan nahi dutelako gurasoei begira. Badago horrelako mugimendu bat irlanderazko eskolen aldekoa, eta hor gurasoek paper nagusia izan du. Eta horregatikan guk beraiek ere implikatu nahi ditugu. Eta interesgarria da ikustea, badagoela nolabaiteko giro bat, hain zuzen ere, irekiak izateko, eta hor alde nabarmena dago, alderatzen baldin baditugu, inglesez irakasten dutenekin, horiek ez baitira hain irekiak. Berrogeita 3.000 ikaslek ikasten dute irlanderaz geltat eskualde horretatik, alegia irlanderaz hitz egiten den inguruietatik kanpora, eskualde horretatik kanpora. Berriz esango du, 43.000 ikasle dira irlandera ikasten dutenak gune horretatik kanpo. Orain, 3.300 lehen hezkuntzako eskula inguru dauzkagu, eta 3.000 horietatik 151 baino ez da irlanderaz irakasten, beraz, portzentaia 4 ingurukoa da, beraz oso txikia da. Horregatikan, eskaera maila handia da hori sustatzeko, hori handitzeko irlanderaz gehiago idazteko, baina argi dago baitare gurasoak prest daudela distantzia luzeetan barrena ere umeak eramatera hain zuzen ere irakaskuntza mota hori jaso dezaten. Irlandera hitz egiten den inguruetan 151 ikastetxe ditugu, eskola ditugu lehen hezkuntzan, eta hemen estatistikari dagokionez interesgarria da 98, 151 horietatik 98 3 irakasle edo gutxiago dituztela. Eta hor gero eta presio gehiago dago zenbaki dagokienez. Azken 20 urteotan berriz, bestelako joera ikusi dugu irlanderaz irakasten zuten eskoletan, beti ere irlandera hitz egiten den eskualde horretatik kanpo. Hor hirietarako mugimendua ikusten zen, hor aldaketak egon dira, nola ez etorkinak ailegatu diren garai horretan, eta hor zenbakiek behera egin dute. Beraz, lehen hezkuntzan guztira 286 ikastetxe daude irlanderaz irakasten dutenak, eta hori horren portzentaiak 8% inguruko datu bat ematen digu. Irudi honetan ikusten duzue ze mailatan egin duen gora irlandera hitz egiten den eskualde horretatik kanpora nola egiten duen gora.
10 ikastetxetik gorantzako joera horretan eskaera dela eta nabarmena izan da. 1993an 74 ikastetxe euskagu eta 2012an 140 ikastetxe ditugu. Horietatik 59 gure babespean daude eta 2 gehiago irakurri ditugu South County 2014 begira eta hori herrialdearen ekialdean daukagu eta hor etorkinak etorri zaizkigu eta hor demografikoki gora egiten ari gara. Bueno, hemen ere datu batzu dauzkatzue, pixka bat ikusteko nola banatzen diren, nola 26 konterrietan dauzkagun lehen aipatu dituan 141 ikastetxe hoiek, hor datuak argitzen dira. Adierazten da baitare zenbat ikasle joaten diren irlandera irakasten den eskolatara, irlandera hitz egiten ez den beste eskualde horietan. Bigarren maila deritzogun horri dagokionez, bigarren hezkuntzara, uste nahiko interesgarria dela hau. Esan dugun bezala, lehen hezkuntzan kopuruek gora egin dute eta noski hortik abiatuta, eskaera handiagoa izango da noski bigarren hezkuntzan. Beraz, 36 eskola ditugu 2 maila honetan eta beste 2 Ipar Irlandan eta hor patroi ezberdina ditugu, abesle ezberdina ditugu, horien artean talde erlijiosoak ere bai eta baita ere gure patronatua eta estatuaren menpe dagoen beste babesle bat ere. Anforas Portunartak 2 ditu eta 2014an Dublin inguruan ikastetxe gehiago irekiko ditugu. Geroxo aipatuko dute hizkuntza unitatek nola funtzionatzen duten. Une honetan, irlanderaz hitz egiten den eskualde horretatik kanpora ere baditugu ikasleak bigarren hezkuntza arlo horretan, eta hor 8.000-tik gora ikasle ditugu, 8.927 zehatzago esateko. Eta hemen badago beste datu bat ere, Geltan eskualde horietan, kontuan hartzen baldin baitugu, hor dautenak, hor 9.000-tik gora izango genituzke azkenean. Gaur egun, eskola katolikoak zabaltzen ari dira, hor marketing kanpaina oso indartsu bat egiten ari dira, baina lehen aipatu dudan bezala, balitek hemen aldeak izatea zuen eta gure errealitateen artean, alegia badakit gurasoek beraien aurrek euskeraz ikastea nahi dutela, hori badakit, baina gure kasuan hori oso nabarmena da, gehien bat gurasoak dira hori eskatzen dutenak. Eta zergatik aukeratzen dute gure patronatuko ikastetxeetan sartzea beraien umeak. Behar bada kaso batzuetan beraiek ezin dutelako, ez dakitelako irlanderaz, baina garrantzitsua zaielako beren seme-alabek hitz egiteko gaitasuna izatea. Baita ere uste dutelako irlandar kultura hobeto ezagutuko dutela eta gehiago maitatuko dutela nolabait edo gertuko zentutuko dago. Eta gainera, harrotasun puntu bat ere badago eskola hoietara ematerako orduan berriro ere kultura horretan murgiltzeko aukera izango dutelako eta identitatea ezagutu dutelako.
Gainera beraientzat oso garrantzitsua da irakurri, idatzi eta baita zenbakiak manejatzeko irlanderaz. Eta gainera uste orokorra da hezkuntza maila altuagoa eskaintzen dela gure eskoletan, irlanderaz irakasten duten eskoletan. Eta gainera identitatea eta norbere buruaren ganako konfiantza hori sustatzeko leku egokitzat jotzen da. Enfasia handia jartzen da, aurrek nola komunikatzeko gaitasuna eskuratzen duten, komunikazioa oso garrantzitsua da beraz, askotan antzeslan bitartez, baina hori bereziki sustatzen den alderdi bat da. Irakurketa, idazketa, matematika bezalako arloetan, une honetan Irlandan garrantzia handia ematen zaie alderdi hoiei, zergatik emaitzak ez direlako oso onak izan PISaren emaitzetan edo tauletan, eta irlanderaz irakasten duten eskolei dagokienez, hoietan emaitzak bataz bestekoak baino askoz hobeak izan dira beti. Eta taulatxo bat erakutsiko dizuet horren inguruan. Adibide bat jartzegatik, gure eskoletan adierazi ziren datu batzu dira matematikaren arloan. Ze adierazten du taula horrek? Eskola horretan, batez bestekoa 16% zegoen, matematikari zegokionez, eta hor 10% zeuzkaten. Eta beraien datuak 16ra igotzen ziren. Eta distribuzio normal batean 16an baldin bagenduen Irlandan, beraien datuetan 50%ra igotzen zen datu hori. Ohartxoa pasatu dira, beraz azkarrago itzen beharko dut, hemendik aurrera. Lehen aipatu dut 20 urteko gure estrategia. Horri buruz zer esan, estrategia horrek aitortzen du aldatu egin behar dela ikuspegia. Estrategia bat edo garapen berezi bat prestatzen ari gara, eta hor, 3-4 fase dauzkagu aurre ikusita, ezartze hori 3 fase ezberdinetan egingo da. Eta, lanean dihardugu, baina zer gertatzen ari da errealitatean egunerokoan. Guk garai batean ikastetxeak zabaldu nahi genituenean 2008 urte arte, gurasoak etorriko zitzaigun guri, eta gu jungo ginen hezkuntza sailera eskolak irekitzeko eskatzera, eta hor, parametro batzu zeuden, zenbat ikasle zeuden, nolakoak ziren, eskolak ikastetxeak, eta prozesuri horrela zen, baina demografiaren presioaren ondorioz sistemari aldatu eginda, eta hezkuntza sailetik erabaki dute eskaera demografiko bat ez baldin badago, eskola berri bat eraikitzeko inguruan, ez dutela beste baimen bat emango, ez dutela beste eskola bat eraikiko. Eta hori Dublin inguruan gertatzen ari da gehien bat. Beraz, hemen abantailak eta desabantailak daude sistema berri horri dagokionez. Alegia, eskola berriak irekitzen ari dira, eta hor baliabideak ez dira auzitan jartzen. Horrek esan nahi du, eskolak irekitzen ari garela azken urte honetan beste 2 ireki ditugu, eta gehiago irekitzen jarraitzeko asmoa daukagu. Baina esan bezala, demografikoa, aldagai demografikoa da hor nagusia, eta horregatikan populazioak egonkortasun maila bat hartzen baldin badu, orduan ez dira eskola gehiago irekiko. Gainera, prozesu honi dagokionez, babesle mota ezberdina dauzkagu, eta gure Anfras Patronata da
irlandera bitartez irakasteko zentralitate hori mantetzen duena, eta noski une honetan finantzazioari dagokionez gu ez gaude puntu egokienean edo egoera egokienean. Zer gertatuko da bera sistema berri honekin, adibidez lehen hezkuntzan eta baita bigarren hezkuntzan ere. Bigarren hezkuntzaren egoera arazo gehiago izango ditu, baina bi eskola handi zabalduko ditugu 2014 urtean. Une honetan, Irlandan presio handia ezagutu dugu talde ezberdinen aldetik, maila nazionalean, aniztasuna eskaintzeko batez ere erlijioari dagokionez. Gure eskolen izaera erlijioari dagokionez, eta nazioarteko zenbait ikerketen arabera egoki jotzen da diversifikazio aniztasun hori eskaintzea batez ere gurasoei begira. 2010 urtean esan zen, adierazi zen, 3.000 eskola katoliko zeudela Irlandan, eta hezkuntza ministroak esan zuen hoien erdiak gutxi gora bera beste erlijio batzutara edo beste izaera batekoak izan beharko luketela. Eta orduan gurasoei galdetzen ari zaie, zen nolako eredu aukeratuko zenuke. Adibidez, erabaki beharko da, inglesez ala irlanderaz irakatsi behar dan, erlijio bat, bi edo gehiago hartu beharko lituzketen eskola horiek, eta guk impresioa daukagu, hemen aukera, izugarria aukera ederra daukagula, irlandera bitartez gehiago irakasteko, eskola gehiago izateko, eta ministroak esan zuen bezala, behar bada 1500 ez, baikorri jokatzen izango litzateke hori, baina behintzat zabaltzen joan beharko dugu aukera hori. Gune jakin batera, eskualde jakin batera jo beharko da, eta gurasoi galdetu beharko zaie, ze hizkuntzatan nahi duzue, etorkizunera begira, irakasgai gehienak ematea, edo nola nahi duzue irakaskuntza hori egitea. Beraz, hau da, gutxi gora bera, gaur egungo egoera Irlandan, irlanderaz irakastea dagokionez, badira bestelako ezaugarriak ere, baina hau da egoera nagusia. Gu Foras Patronatako kideo saiatzen ari gara irlandera sustatzen, baina egoera ekonomi honetan murrizketak etorri dira eta hor aukerak murriztu egin dira baita ere, gobernuak ezin duelako eskaintza zabaldu. Guk uste dugu zuekin batera egindako elkarlan horretatik abantaila asko etorriko direla, emaitza onak etorriko direla, eta gure eskolak desiatzen daude, bai lehen hezkuntzan, bai bigarren hezkuntzan ere, zuen eskarmentuaren berri jasotzeko, eta baita gure eskoletako babesleak ere elkarlanean jardun nahi dute, bestelako erakundeetako kideekin, eta beti ere Europako testu inguruan. Uste dugu oso erramita, oso tresna egokia dela horretarako, eta benetan aurrera jarraitu nahiko genuke datorren urte honetan bide horretatik jarraitzeko. Eskerrik asko beraz Eusko Jaurlaritzari, gurekin harremanetan jartzeagatikan eta hainbeste lan emateagatikan. Mila esker zuei ere ona hurbiltzeagatik. Mila esker.